Kriston gaurko saioa, asteragoaz, eta esan da bezala, legazko kokotxak egingo dituzu. Bai, kokotxak egingo ditxeu, piperrakin eta arrautza bat, parajillu batekin. Hori da, osagaiak esango izkizuet. Etxen egindako pikillo piperrak, perrexila, pipermina, baratxurila, legazko kokotxak, arrautzak eta txakolina. Osagaiak esan ondoren, listo. Bueno, hasingo ge orduan, Bai. Kokotxantzako. Olio fin-fina, ez da? Virginia, erabiltzen zu? Bai. Hori da, bai. Honen hau da, kokotxantzako. Hori da. Vale. Batzu pixka zeuko deu, zurituko deu. Hemen piperrak ikusten ditut, etxean egindako piperrak esan dut hasieran, eta zozatekan, izango di etxean egindakoak, o? Bai, bueno, guk itxien egiteu, jutegea, garaixa dania jutegea Naparrura erosteiteu, pilo bat esango deu, eta itxeu geuk itxien erretzeiteu da gordetzeiteu. Garaia danien, berta jun, erosi pila bat, eta geho, azte guzti hortan zehar, zeuek etxien egiten, urte guztirako konserba, ez da? Bai, hori da. Hori. Eta itxe du konserba itxeako, basatze du basiguan, konserba itxe du, baina basiguan gorde eta kongela itxe du. Hori da. Eta gero... Hortan izango inoke zuek ja ekarri, erre eta gero azalaken du, onola izaten da? Bai, erretzea, makina batzutan erretzeko, eta gero zuritzeitxeu, txien zuritzeitxeu, eta gero itxeu baziguan gordetze deu, koltza baziguan, eta gordetzegiaz ja... Bai, zuz gailuan gorde, eta gero behartu ala, teatzen jun, eta hori da. Ondo. Eta esan dezunien, erre zer dituzue, ontzi berezi batzuk erretzeko torrola, ola, bueltakata erabiltzen nien? Bai, tampolina moko, pixaba da. Makina bat. Bai, inoiz matema jun baldin bada, ledin, estella, paraje horietan, ikusiko dugu. Paraje horietan ere baita, nik uste dut gaur egun garaia denean, baita ere hemengo azoketa ekartzen dituzte, eta orduan saltzeko arraixo izaten da. Etxien hasi berean erretzen horrela, saltzaileek ekartzen duelako tresna bat, eta bertan. Ikuskizun aldetik polita, eta gero... Nire hitziz bintzat, beste guztu bat bezala eukitzen. Bai. Ortokuan konparauta. Legazko kotxeak ere, karandak ekarri dituzu, Hombre, aukeran unea alakarri berko, ez? Hori da, nahi ala gustatzatxo horien eragoaz, eta berta, primerako genera. Baina gero, zuen itxiak jundakoen, hori bilatu behar dugu, Bueno, saiatzekea, ez pentsau, saiatzekea. Ez tia danak izaten aukerautakuak, danak izin izan, baina. Ezkintzen nahi geha, baina gero jutian ere, gure ikusleak bilatu nahi du ezaten ditugun gauz guztia hori da. Hori da. Bueno, hamen jarriko txu piperrak pixkatin daixi. Bai. Arki ba. Listo, abe listo. Bai, abe gorritzen. Pixkat lako jau geixo itzen. Zaingo diosuna da, ikuste duten olioen kantidadatik pil-pil saltza bat, ez da? Pil-pil, bai, kokotxak diaz normalaia. Gertatzena da, jarri berrian kokotxak bakarrikan lagunduko diozu. Bueno, arrautza onbatekin pregiuta eta piperrakin oso ondo eskontzia baita ere. Bitzazien gotena. Bai. Hau kontuz gorritu gabe, hau pixkatzua jetxiko diot, goxo egiteko, eginda daude, eta dazkin finen bere zukua soltatzeko, eta? Hoi da, pixkat dora hau txiki bat hartu, eta... Arki da. Hoi da. Itziar, kostaldean, hortxen Gipuzkoan, ezta? Bai. Eta, bueno, hor badakituan modan zaudetela, itziartarrak, inguruak, izango ginuke, geoparkea dela eta flixak diala, bat eta beste, gaur egun, hori esan da, inguru hori, bai prestatuta do erakusketa moduan, erakusteko, eguraldi honak azitzen dianean, guamezela, eskursiuak eta badaue, bai itxasotikan. Irterak izaten da Zumaitikan, hori da, bai. Zumaitikan da itxasotikan ebaue, dakio baita ere oinezkuak ebai. Hori da, bai. Eta hor mendata eta txakoneta eta inguru horietan. Hori da. Oso paraje dotoria da. Oso bolita. Zautzestu nentzako eta. Hori da. Ibiltzeko ere bai, Zumaitikan deba ingurua, eta gero Itziartikan, pasa. Baita ere.
Bada kostakua, bestea... Eskaparrutikan barruna, bai. Hor zea, flixak eta erakusten ibiltzen dana da, begibiztan, sumaitikan dituenak irterak, eta iristen dira, justu, bazuen aurretikan pasatzen dira antxen. Zea, eitziarren, de baino iritsiaz, gehu bueltaman, eta berri sumaira, ez da? Hori da, bai. Aukera daude, ordu beteko bidia, ordu terdikoa. Laukuare ikusi, eta lauztet... Laukuare bai, Bai, oinezkua danak. Oinezkoa bai, baina gero... Oinez egiten danare bai, hori da, bai. Karo, bi aukera daude, lurrez eta itxasoz. Bai, txare. Da, pixkat, itxasozkuak, esplikatzea baita ere, bueno, oinezkoak bai, baina itxasozkuak eta esplikatzea ze karakteristika dauzkan, hango haitzen horiena, eta... Bai, flixen berezitasunak. Txakoli pixka botako jau. Txakolina bota. Hau ja itzale hori. Hori da, txakolin falta ez deu, eta txakolina bota behartu ala, hoixen taka. Tokatzako pixka. Tokatzen zaiona, bota, beharki ba. Hau pixka eta batu txikituko deu. Bai. Abekazia zuk esan da bezala, brillo erra hartzen. Bai, ala berdu. Beharki ba. Egun hauetan nahi egiten, zea, kartan dituzuen platerak, ez da? Hori da. Bai. Zerratik, gero, eskontzetako beste menu batzuk goten dira, baina menu horiek irekiak ezaten dira. Hori norbea da parejak, zen nahi dun, aukeratu, kokotxekin, almejak. Hori aukera zabala izaten da, ez da? Bakoitzak nahi duana, eskenian. Hori da. Eskontzanak, baten, esan berrun gaur egun gehitxutan eskontzik egibu, jendia, baina... Bai. Eskontzanak gain bihartzako, bere... Zer nahi duen jan, aukeratzeko. Hori bai. Abizkazu bat, parkoet. Mota guztietako eskontzak, gaur egun. Elizez, antxen bertan, Itziarko santutegian. Hori da. Udaletxen eskonduna izan ezke hori, zibilez ere, gero, ospakizuna azken finean gu, ospakizunako hau da, ez da? Bai. Hori da. Hori laguntze, baita ere jardin jaunizian eskontzia, baita ere. Hori da. Eskontza bakoitza, pertsonalizatuta. Zerratikan, komedore bat baino gehiago daudelako. Bai. Eskontzak mota guztikuak. Nizka eta mutil. Bai, hori da, bi mutil. Gaur egun, aukera zabala. Danekua. Baina, gauza da, eskontzia. Hombre, juntago eskio pixkat ospatzeko motibo bat. Izan berko luke, ez? Hori da. Ospatzeko motibo, izan berko luke. Hau, pixka lagatau eta satzea. Bai, berotu eta lageo beak hortxe. Bere pelien ertetzen bere gelatina eta pixkatien lagata. Hori da. Laguntze jo. Horda pixkatien hori ningo beha? Igual bai, hori bai, eta zeitzen zorroko beha. Zeitzen zorroko beha, zanda bezala. Eida, ligatzen azken fina, gorputzatzen aida, ez da? Hau ja... Hori da. Gaur egun eginen ezaten geoparkeak eta ematen du movimentu berezi bat eman dio azken finean. Horrek asko moitzen du kanpoko jendia turistak, bai ingurukoak ere, bai etortzeko, eta horrek ere, beti urratzen dira etxea, bai bazkaltzea, zerbait hartzea, ez da? Bai. Eta agroturismoak, Itziarren agroturismo motoa bado. Bai. Eta hortik gane jende pixkete moitzeu. Moitzen du, bai. Bai. Eta kokotxak adibidez gustoko platera izaten dute? Ez dakit, ba. Pixka berezio da, ez da? Bai, nik ez dakit, seguru zeteko, porque nire txoten klientikin ba. Zaltzoten? Ez ba, ni eskututa gutzen. Eskututa. Ni eskututa gutzen. Eskututa, baina gaur, hementxen, aurpegia ematen. Eta ondo gaina, Ondo. Erki da. Hauek listo da euskau. Guain ingo deuna da, arrautza prejituko. Prejituko zu, earki da. Piztuta zauan. Bai, piztuta zau, da nik itzali eta gomerrik piztu. Zea, segi zuita, nik itzaiten, bai. Karo, Itziarren, santutegian, hori da. Eta goen gogoratzen naiz, joko asko ematen du urtean zer badakizue, maginak pasatzen geha, nekin izan dut baita ere Itziarko martxa. Aurtengo maiatzien izaten da, pasata hori bai. Hori da, gabez. Donostitikan. Nekin izan dut, bitan da, bitatik, getaitikan, ez,
Ketaitikan, baina gauzat ezangoet lan hain, 11 arte, gabeko 11 arte, bukatu eta geho oinez itziarrea, Hori, penitentzia. Penitentzia ikaragarria, hori da. Baina, bueno, geho, eskatua, eman zian, da, balekua. Bueno. Hori da. Bueno. Hori da. Etxe non gauza zailik eskauko ordu. Erresa, enbaten duen egitakoa. Baspane. Hori da. Eta ego bizte gauza bat, hor, arantzazuk zatutegia baitare. Bai. Horri urtean ez, ustez, 2 urtien behin juntatzen diela arantxa guztiak. Eta zuek itziarren hori badezue? Itziar guztiak juntatzen dira, zea urtien behin hobitan? Itziar izena dunako? Itziar izena duna, bai hori da. Ez? Zaldia juntatzen? Ezue, itziar guzti joi. Komendatzen dizugu antolatzeko. Itu, bertatik berta, xalegin, nahiko toki badao. Komendore bat ez balen bada, bestia, bi baldimaria, bila batea. Ezta? Eta, todo ez esan hori da. Iradokizunak. Gustoratzen ditugu iradokizunak, txorienabilduaitb.com, eta gaurko honetan ikustena naiz, nik iradokizunak nik ematen dizuetela, gutxienez itziar izena duzuen guztioi. Antolatzen hasi, hementxe lekua, santutegia, eta gogua zue jarri. Bueno, guain dikua, paralatera dikua. Bai. Piperrak, erdin arrautza bat jartzeleu, eta gero bueltan jarriko izko kokotxak jarriko izko. Eharki ba. Eta orduan, gelditzea esango dugu. Bai. Dana oso jateko. Alkarrekin gorringua izatzean ian, napurtzezu nion da, kokotxan saltzakin, da piper zati batekin dartare, eta oso ondo zertu. Hori da, arrautza prejitua uste dut lehen da bizikoa zela zeu hemen iten, Bai? Bai, baina, arrautza prejitua beti goxua, dano daki biten, baina gaur ikutu bereziakin, ez da? Ba, ni arrautza asko guztizan. Zuk arrautza banaman hartzen, zuk pareka jango dituzu, ez da? Bai, dudik gabe. Arrautza binaka, tautala bezala, Hori da, bai. Hori da. Arki. Zuringua inin bertzako, Hor, ez dela... Hori da, ondo. Puntilla eta guzti, o puntili gabe? Bueno, hori... Erten zendan bezala, ez da? Bai, a ber. Bale. Ez da, gero, arrautza jaliek, azkenia, puntiliak ingo zu izatea, eta gabele bai, Dan eta, Hori da, jateko kontuan, ez da forma bat bakarrik izaten. Ez era guztita, hori da, bai. Batien onela eta bestian bestela jatea, eta bai. Zona dira batekin, kontuz. Honekin duenek, bai. Bai. Gorringo alertu gabe, Hor da, horra zilata. Hori da. Lertu geho, jateko orduan. Hori da. Hau batzea. Neik, gero txiki bat mango jau. Eta listo. Hemen. A ver, gatzekin nola guan. Fenomeno. Bueno, ni bukaeran izango dut fenomeno da. Hori nik izan dekio zuk. Hori da, bukaeran. Zeuri iruditzea izuna. Hori da, bai. Listo. Hori da. Xobe. Hori da. Pilpila moztu gabe. Bere puntua. Hori da. Erra razilua, onraua. Bai. Hori da. Koko txarrak. Listo. Hori bai? Bai. Hori da. Hori izta geldituko jangabe, baina hortxe utzi. Hemen. Hau da tradizioko plater bat, eta kolore aldetikan ere ikurrinena, gorrilla, berdia, txurilla, eskalduna, oango honetan, ez da? Azken ukituak izan eta bere aldan ator. Oliba olio virginia, baratxuri txikitua eta pipermina berotu. Bertara, legaz kokotxak gehitu, txakolina bota eta osten utzi. Pikillo piper gorriak berotu. Kokotxak ligatu eta berrexila txikituta gehitu. Arrautza frijitu. Osagai guztiak platereratu. Gotzon, daztatzeko prest. Arrautza zengo duantxen lertu o nola ingo dut? Bai, nik lertu nuke, bueno, hori ja bakoitzan arabera dikua, baina pixkan nahaztuan jateko, bai. Hori da, hola, Artezu pixkat eta hartaka artezu gorringuan, gorringuakin, kokotxa eta pipilua eta dana. Kokotxa, ardilla hartukoet, kalanta data.
zuk esan zuen bezala, gatza puntu eman diozunean, fenomeno da platera, Aldo, fenomeno. esan dizu, nik aurregia. Baina honik, dastatu arte, ezin zan. Ondo indezu. Eta razillo, benetan, holako barin badak ditatez, Bai. razillo onraua. Hala. Hori da, gaurko lehen da biziko platera, fenomeno. Beak esan duen bezala, eta nik izaten duten bezala, bagatoz bigarrenakin.